Egia da, kontradizioak egoten, ari direla ematen, alderdi popularrak hauteskundetara aurkeztu zen programa horrekin, eta baita ere orain egiten ari diren gauzekin, baina nik uste dut, azken finean, helburuak berdinak direla, enplegua sortzea. Hazkunde ekonomikoa alik eta lehen sortzea. Eta horretarako, ba, zoritxarrez, lehen esan duten bezala, zoritxarrez pasa behar dugu gauza hauetatik, neurri hauetatik, eskatu behar zaila hiritarrei, funtzionarei, eskatu behar zaizkie, zera, sakrifizio hauek, baina nik uste dut, horiek joaten direla, bideratuta, lortu nahi diren helburuetara, eta helburu horiek dira programa elektoralean edo hauteskundetarako programan azaldu ziren, zera, helburuekin.